txuletakin ekarri dut eta pazientzi pixkat eugizea eskatuko izuet. Beraientzat. Etxaien promes ele zuriak berriztaturik morontza ukazioak irain bideetan anpaturik hor dabiltza mozorropean adi ordea handikien mutur beltza sumaturik erri gintza zanpatuen indar printza zanpatuen indar printza geure autuak egiaztatuz templaturik erri giltza ere indakoa horra gakoa erriak ardezanitza erriak